Lorentzo eta bere pertza. Lorentzok beti darama atzetik arrastaka pertza bat. Pertza egun batean buru gainean erori zitzaion. Ez dakigu ongi zergatik. Pertza honen kausaz, Lorentzo, ez da orain, beste guztiak bezalakoxea. Maitasuna handia behar du, eta oso sentibera da. Musika eta animaliak bihotzez maite ditu. Ezaugarri on asko ditu. Maiz, ordea, beste pertsonek arrastaka daraman pertza besterik ez dute ikusten. Arrarotzat ematen dute. Batzuek beldurrez begiratzen diote. Gainera, pertzak oztopo besterik ez dio sortzen. Edozein lekutan geratzen da trabatuta. Pertsona gutxi ohartzen da, Lorentzok, besteen alegin bikoitza egin behar duela iristeko. Lorentzo nazkatuta dago. Lorentzok pertza gainetik kendu nahi luke. Ezinezkoa da baina. Lorentzo, pixkanaka, txikitzen joan da. Egun batez, hain dago nekatuta, ezkutatzea erabaki du. Luzez dago gorderik. Zorionez, badira haurtxo hauek ulertzen dituzten pertsona apartak. Lagundu eta maitatzen dituzte. Erakusten diete zailtasuna gainditzen, arazoi aurre egiten eta era honean bideratzen. Lorentzori erakutsi diote, pertza erabilgarria dela. Pilotan aritzeko, margotzeko, dantzatzeko, nahi duen eran bizitzeko. Lorentzori erakutsi diote, pertsonen arteko aldea jarreran dagoela. Pertsona horiei esker, Lorentzo konturatu da, pertza beti hor egongo bada ere, berarekin bizi daitekela, lagunekin batera, atseginez. Lorentzok lehengo pertsona bera izaten jarraitzen du. Baina orain, pozik bizi da.